zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitu, hoi jainko, egoitza egokia prestatu zenio zure semeari, Maria Virginianen sortzera biaz, eta honen semearen eriotza aurrikusirik, garbi gordezen duen pekatu guztitik ama. Egizu Maria Virginianen otoitzari esker gu ere zugana garbi iritsi gaitezela, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Génesis. Después que Adán comió del árbol, el Señor llamó al hombre: ¿Dónde estás? Él contestó: hoy tuve ruido en el jardín, me dio miedo porque estaba desnudo y me escondí. El Señor le replicó: ¿quién te informó de que estabas desnudo? ¿Es que has comido del árbol del que te prohibí comer? Adán respondió: la mujer que me diste como compañera me ofreció del fruto y comí. El Señor dijo a la mujer: ¿qué es lo que has hecho? Ella respondió: la serpiente me engañó y comí. El Señor Dios dijo a la serpiente: por haber hecho eso, serás maldita entre todo ganado y todas las fieras del campo. Te arrastrarás sobre el vientre y comerás polvo toda tu vida. Establezco hostilidades entre ti y la mujer, entre tu estirpe y la suya. Ella te herirá en la cabeza cuando tú la hieras en el talón. El hombre llamó a su mujer Eva por ser la madre de todos los que viven. ¿Es palabra de Dios? Salmo responsorial. Cantad al Señor un cántico nuevo. Cantad al Señor un cántico nuevo. Cantad al Señor un cántico nuevo porque ha hecho
Efesotarrei. Bedenkatua izan dezik jamoikoa, Jesucristo gure jaunaren dut. Espirituaren era guztietako bedenkapenez, zeruan Kristoan bedenkatu baituna. Harengan aukeratu gintuen mundua sortu baino lehen, bere aurrean maitasune, santu eta errugabe izan daitezen. Aurrez aukeratu gintuen bere seme-orteko izateko Jesukristoren bidez, bere nahiaren unberatzea zunez, bere seme maitarenan hain ugari eman digun graziaren aintza, bera gorespenez bete dezan. Kristoan oinarriko gertatu behar dut bere, hortan deituak izan dela, gauza guztiak bera nahi bezala egiten dituenaren erabakiz. Eta Kristoan usteon izan genueno, kangoikoaren aintzaren gorespena izango gara. Jaunak esana? Jesucristoren evangelioa San Lukasen ingurutik. Aldi hartan, Gabriel aingerua biatu zuen jangoikoak Nazaret deritzan Galileako herri batera, Birjina batengana. Daviden etxeko Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen Birjina, eta Maria zuen izena. Aingeruak haren etxean sartuta honela esan zion: poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria, izaiek entzutean, eta pentsatzen jarri zen, zer ote ziteken halako aurrura. Aingeruak orduan, ez izan beldurrik, Maria jangoikoaren ederra arkitu duzu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu. Eta Jesus ezarriko diozu izen. Handia izango da, goikoaren seme deituko dute, eta Jaiko jaunak haren aita Daviden errege aurkia emango dio. Jakoben etxean errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Baina Maria orduan aingeruari, nola daiteke hori, nik ez baitut ezagutzen gizonik, eta aingeruak Espiritu Santua jaitsiko da zuregana, eta goigoikoaren itarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko den santua jangoikoaren seme deituko dute. Ara, zure aire Isabel ere bere zaharrean haurdun dago, eta agorra komenzena 6. hilabetean aurkitzen da. Jangoikoarentzat ez baita ezer ezinik. Mariako orduan, ona hemen ni jaunaren mirarrean gertabekik zuk diozu bezala. Orduan aingeruak utzi zuen, jauna esana. Ama Birjinaren sortze garbia ari gena oskatzen abenduaren 8 honetan. Eta Ama Birjinaren inguruan eta Ama Birjinaren festen inguruan esan genezake badagoela halako ezaugarri bat beti agertzen dena. Eta da edertasuna. Ama Birjinaren inguruan dena da polita, dena da ederra, dena da txukuna. Horregatik oso hasieratik halako orazioak eta egon izango dira hori adierazten. Dena edertasuna, zu edertasuna berbera latinez, tota pulcra es Maria. Dena ederra zera Maria. Azken finean, edertasun hori gauza handia baita, eta nola baina jangoikoaren handitasuna eta edertasuna ere mundu ondako gauzetan isladatzen da. Eta guk, natura, mendia, itxasoa, gauza ederrak bezala ikusten ditun modun, are gehiago Ama Birjinaren
argitasuna, edo esan genezake garbitasuna gaurkoan ospatzen ari geran hori kontutan ukitzen dugu. Eta edertasun hori, ez da guztietan nire esango dute, gaurkoan bereziki azaltzen zaigula. Ama Birjinaren inguruko edertasun hori. Azken finean ere, gure ama espirituala dugu Ama Birjina. Horregatik, amaren presentzia hori, amaren babes hori, amaren bizipoz hori, edo zeinentzago gauza handia eta ederra den bezala, kristau guztiotzago nahi du jaunak hala izan daria. Mariaren edertasuna eta bizipoza sentitzagula bereziki gaurko egun honetan. En concreto, la Inmaculada Concepción fue un dogma que proclamó el Papa Pío IX en el siglo XIX, en 1854, el 8 de diciembre de 1854, en un momento, vamos a decir, especialmente complicado para él y para la Iglesia en general. Era la época de la unificación italiana, era la época de las revoluciones liberales y los estados pontificios estaban en un momento con grandes revueltas y tuvo que refugiarse el Papa Pío IX en el reino de las dos Sicilias. En aquella época Italia todavía no era un país unificado y era el reino del sur, en Nápoles y Sicilia, etc. Y en concreto se encontraba en la ciudad de Gaeta, que está como a 1 hora y pico al sur de Roma, yendo hoy en día en coche, me refiero, antes tardaba más. Y estaba allí el Papa en una situación de gran precariedad, digamos, fueron unos siglos en los que unos papas que habían sido gente con gran importancia, con gran influencia, con gran poder incluso, se encontraban de repente unos papas débiles que tenían que escaparse o tenían que esconderse. Era una cosa que desde los primeros siglos parecía que no iba a volver a suceder, pero se encontraba en esa situación. Y en esa situación de precariedad, de debilidad, es cuando quiso acudir a la Madre, Pío IX, a la Virgen María, para pedirle su ayuda, pero sobre todo para, en medio de aquel momento difícil, de aquel momento oscuro, resplandeciese la luz y la belleza de la Virgen María. Y quiso proclamar un dogma que era un convencimiento bastante grande del pueblo cristiano, que había sido la Virgen María concebida sin el pecado original que todos tenemos y se nos perdona en el bautismo, como un privilegio que quiso darle Dios para que la que iba a ser su madre tuviese la belleza completa, incluso desde el punto de vista espiritual. Era un convencimiento del pueblo cristiano, pero que no todos los teólogos habían aceptado siempre. Algunos decían que los méritos de Cristo no se podían aplicar hasta que no moría Cristo en la cruz. Otros entendían que sí, porque para Dios el tiempo no es como para nosotros, estamos sujetos a la sucesión de minutos y segundos, estamos sujetos a la cronología, digamos, sin embargo no lo es así para Dios, etc. Pero Pío IX, sintiendo con la inmensa mayoría del pueblo cristiano, quiso declararlo como dogma para que no quedase ninguna duda y todos los cristianos lo celebrásemos así. Además, celebramos todos los años esta solemnidad de la Virgen, que aunque hay muchas a lo largo del año fiestas de la Virgen, así con rango de solemnidad son pocas, es una de las grandes celebraciones que tenemos a lo largo del año de la Virgen y lo hacemos siempre en el clima del Adviento. Avendo aurreko ospatzen dugu urtero Ama Birjinaren sortze garbia. Gogoan izan da, eta honekin bukatuko dut, Ama Birjina beti dela guretzako eredua. Kristau bizitza beti Ama Birjinarengan nolabait ere islatzen saiatu behar daukagu, bera baita gure eredua. Eta beti eredua den arren, nik esango nuke oso bereziki eredua begula abendua bidean. Berak ze ilusioz, ze maitasunez, ze itxaropenez, ze alaitasunez biziko zuen Jesusen etorrera. Bere sabelean zeraman Jesusen etorrera. Eskatzen diogu ilusio hontatik, alaitasun hontatik, itxaropen hontatik, maitasun hontatik, guri ere pixka bat eman dezaiula.
eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki munduan zehar sufritzen ari diren pertsona guztien alde. Amaren babesa, ama birjinaren maitasuna bihotzean senti dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, gurutxe ezkurdiak, gaugurtzak ateratako mezetan, gaugurtzak eskatutako mezetan, Patxi, Otamendi eta bere seme Javier, Zabale, baserriko difuntu guztiak, Alejandro Geregi jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde izaten, Eska dezaiogun jaunari. Entzuna itauna bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
eskaintzen dizugun odari salbagarria, eta ura aurretiaz hartutako zure graziari esker, erru guztitik libre izan zela aitortzen dugun bezala, libra gaitzazu gu ere, haren otoitzaren laguntzaz, bekatu guztietatik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna Maria Virginia txik oatsua, jatorrizko pekatuaren kutsu guztitik garbi gorde baizenuen, eta zure graziaren beteaz edertu, zure semeari ama berdingabe emateko eta harengan adierazteko elizaren hasiera, Kristoren emaztea zimurrik eta errurik gabea, eta guztiz ederraten elizaren hasiera. Izan ere, Virginia garbi honek eman behar zenun semea, gure pekatuak garbituko zituen bitots errugabea. Hura bera aukeratu zenuen guztien artean, zure herriarentzat grazia lortzeko laguntzaile, eta santutasunaren eredu iragarri. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Era berean afalondoan kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, ere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiokotatik, hau nire odolaren kalizatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta eskolentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odolaren berri. Oh
egoera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kalizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta donartzen ditugunok Espiritu Santua bat ditzala. Izango jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramaztu maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna bizteko itxaropenean mandiren gure seteak eta hildako guztiak ere. Berezitik Lutxe Ezkurdia, Patxio Tatunik eta bere seme Javier, Zabaleko hildako guztiak, Alejandro Geregi, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkitu horren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Loatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta izandik guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jangoiko algoztu horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aitza guztia, gizatik gizati guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Atera gehitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukien eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinitxmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozu bakea ekarri.
Egin dezagun otoituz. Jaiko gure jauna, Maria Virginianen sortzea jatorrizko pekatutik garbi gorrez denuen iragarrion. Hartu dugu sakramentu honek senda ditzala gugan, pekatu horren zaudiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, bere ikazaintzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte